Eusko Alkartasunak salatu nahi du Putin Ukrainan egiten ari den gerra. Eusko Alkartasunak bakearen, elkarrizketaren eta negoziazioaren kultura defenditzen du, modu baketsu eta demokratikoan gatazka guztiak oro konpontzearren. Horregatik, Europar Batasunari, AEB-ri, Txinari, Errusiari eta Ukrainari dei egiten diegu eberen eta nazio batuen printzipio eta balioak betez, berehala galdegin dezaten esku hartze militarra bertan bera utzi, tropak erretiratu eta lurralde neutroan negozia dezaten, nazioarteko bitartekaritza baliatuta, sueten bat eta bake iraunkor eta adostu baten egutegia, Ukrainaren berreirakuntza azkarra bermatuko duena. Ukrainako egoera humanitarioak eta Errusiari ezarritako zigor ekonomikoek ondorio ekonomiko eta sozialak dituzte mundu osoan. Denbora luzean nazioarteko arreta eta elkartasuna behar izango dutenak. Salatu nahi dugu, gerra hau mundu mailan eragiten ari den berrarmea. Ildo horretan eta Euskal Herritik abiatuta, gure arma industriei buruzko hausnarketa sakona egin dezagula eskatzen dugu. Gizateria suntsitzeko ezik, ekin diezaioten berehalakoan beren ekoizpena gizateriarentzako produktu baliagarri bihurtzeko bideari.